Amarrak eta zortzi, FM-ko 98.3.3an paseoan segitzen dugu, Metropoli Foraleko karriketan zehar. Eta jarraian, hain zuzen ere, Metropoli Foraldar batekin ariko gara patxada ederrean solasean, beste modu batean aurkezturik, 2017ko bertsolari txapelketa nagusiko, 3. sailkatua daukagu gurekin, Sustrai Kolina, egunon, Sustrai. Egunon eta urte berrion. Bai, baldakizu zein bideorekin osatu duen urte berriko zorion agurra karrikiri elkarteak. Ez egia esan WhatsApp eta sare sozialetatik eta internetetik nahiko kanpo ibili naiz azken egunetan eta ez dut ikusterik izan. Entzun zazu. Gora ta gora maialen, bide bat errebeldian, zarretxeko langile, ikasle euskaltegian, altxasun senide edo, txiolari presondegian, etzaretenak kabitzen, etiketen tragedian, ni urruñan sortu nintzen, larrungo itxas egian, orain Iruñan bizi naiz, oin bat ezkaba mendian, Euskal Herria gelditu, ez dadin Euskal Erdian, bila ditzagun arna asta, ardatzak periferia. Bueno, Iruñeko Euskaldunon elkarteak urte berria zure agurronekin zoriontzen badu, erabat Iruin hartu zaren seinale, ez? Ez dakit hori posible den. Zigilu eman dizuten seinale. Ez dakit posible den, momentuz esango dugu bisatua onartu diatela eta pasaportearen eskaera aurrerako utziko dut. Ederki. Bistan denez, bertsolari txapelketa nagusiko, bekeko finaleko azken agurra da, zurea. Ordutik zenbatean entzun duzu agurra hau? Egia esango izut, lehen aldia da osorik entzuten dudala, azken egun hauetan pixkat ibili naiz batetik bestera eta kantuan eta jendearekin egon naiz, baina pixkat saiatu naiz ez entzuten finaleko bersoak eta pixkat digestioa aurrerako uzten eta babesten neukan sensazio hori edo neuzkan sensazio horiek babesten, ze askotan gertatzen dena da momentuak ez dituzula gogoratzen zuk bizi izan dituzun bezala, kontatu izan dizkizuten bezala baizik, edo jendearekin iritsi zaren relato horren arabera baizik, ez? Ta pixkat gero gauzak analizatu alizateko eta aztertu alizateko, nahiago izaten dut nire sensazioiek babestea eta hortan aritu nahi zegoen hauetan. Garai batean, Ipar Euskal Herriko bertsolariak Nafarroako txapelketan lehiatzen zineten, akaso garaia da Euskal Herri periferikoaren txapelketa berreskuratzeko? Bueno, ez dakit garaia den, edo nik uste dut Nafarroako txapelketak bere bidea sendo egiten duela eta iparraldeko xilabak ere, hasieran nahiko gauza desertiko bat ematen zuenak, gero eta gorputz gehiago hartzen ari dela, eta orduan ez dakit, bakoitzak bere bidetik funtzionatzen baute igual ala utzi beharko ditugu, baina bai uste dut periferiak lotzeko zeregin bat badaukagula, eta uste dut kulturan, bersotan, edabideetan gabiltzan jendeok badaukagula hortan zeregin bat. 2000-tik 2003 edo zenbatean parte hartu zenuen Nafarroako txapelketan, ez daita korretzen? Lau aldiz, eta esango nuke 2000, 2001, 2002 eta 2003. Izan entzen, ez da? Ametxe eta biok goi mailan hasi zinetenean, ez da? Etorri zen estizioa edo zatiketa edo dena delakoa? Bai, baina ez dakit horri lotuta egon zen ere zuzenean, nik esango nuke
Orduan erabaki zail bat izango zela, bai Nafarrentzat eta bai Ipar Euskal Herrikoentzat, baina, bueno, tradizio batekin puskatzea beti delako zaila, gainera, bueno, zer esanik ez kasu hontan, ez, Nafarroaren ikuspegi bat ere puskatzen delako, ez, Baigorri, Iruña bezain Nafarroa. Bai, ala zen, okerrezpa naiz, claro, kontua zen, Nafarroa beherea eta Nafarroako garaia eta biak elkartu txapelketa, eta gero hortik sartu ziren claro. Kostaldekoak eta. Eta orduan, bueno, bai, erabaki zail bat, baina lehen esan dudan bezala, uste dut, epe luzera begira, fruituak eman dituen erabaki bat izan dela, eta gaur egun, bai Nafarroan eta bai Ipar Euskal Herrian, bueno, bersolari multzo hauek baldin badaude, seguraski esizio horregatik da, eta mugimenduan, eta maila lokalean mugimendua auspotzen, nik uste dut, txapelketa bereizteak mesede egin diola epe luzera, naiz eta bidean, gauza eder batzuk ere galduko ziren. Urruñan jaioa, zer dela gauza, bizizara gaur hanka bat ezkaba mendian jarrita? Bueno, bakizu, erresagoa izaten da bihotza erroldatzea papelak egitea baino, eta nik holaxe aterrizatu nuen Iruñean, hasieran Aldezarrean bizi izan ginen pare bat urtez, eta orain dela pare bat urte edo Arrotxapeara... Eskabapean, literalki. Literalki. Eskabamendiaren egian, literalki. Bai, eta orain semetxoa aurre eskolara eramaten dudanean, antxe egiten dut topo goizero eskabarekin, eta egia esan batzutan arnasa behartu danean, eta denbora gehiagirik ez daukadanean, bisitatxo bat egiten diot kaskoari. Zenbat daramazu eskabapean? 2 urte edo. 2 urte. Hau da, aldaketaren Nafarroa ezagutzea egokitu zaizu bete-betean? Bai, lagunek beti adarra jotzen diate, eta beti esaten diate Iruñera etorri nintzenetik hau ez dela lengoa. Katakrak sortu zela, aldaketa etorri zela, Bartzina joan zela, nik esaten diat ez daukadala zerikusirik, baina hori esaten diate. Bueno, katalizatzaile edo, akaso? Bai. Zerbait ere. Gertakari politikorik interesgarrienak, akaso, periferian azken boladan, politika instituzionalari dagokionez behintzat, Nafarroan aldaketa eta Ipar Euskal Herrian elkargoa. Bai, hori ematen du, ez dakit, beti daukat sensazioa periferian guneetan edo zentroetan posible ez diren gauzak posible direla, eta ez dakiten jendeak elkarrekin derrigorrez duen igurtziagatik eta beste aukerarik ez daukanez horri heldu behar diolako, eta orduan gauza gertatzen direlako, bai Ipar Euskal Herrian eta bai Nafarroan, edo den zentroan jendea akomodatzen delako, eta bere pasteltxoa proportzio batean edo bestean ja partitzen delako, eta hainbeste ez dagolako jokoan, ez? Eta zentzu hortan, bai lujoa da, momentu hauetan bai Nafarroan eta bai Ipar Euskal Herrian gertatzen ari dena, bai instituzionalki, baina bai instituzioetatik kanpo ere bai, ez? Bake artisauen kontu guzti hau ikusten duzunean, egia esan, orain hortxe goaz gurpilean, eta ohitu garela ematen du, baina hotzean pentsatuta niri izugarria iruditzen zaitza pentsatzea, Gamarteko baserritar batek Miarritzen edo Baionako militante batek eta beste lagun talde batek erakunde armatu baten desarmatzea, ahalbidetzea, eta orain Frantziako gobernuarekin presoen gaia lantzen ibiltzea, izugarri ibiltzea. Beharretik bertutea, ez da? Azkenean Espainiako gobernuak eta Frantziakoa behartu zituzten horretara, baina
kontu ikaragarri ederra da, ene uste makalean, azkenean desarmatzea gizarte zibilaren eskutik etortzea. Bai, izugarria Gizarte da. zibil apal baten eskutik, Bai. apal edo aipatu duzu, ez da, profila zein den. Bai, esan nahi dut, izugarria da, eta jende hori, hori, bizi beharrak sortutako indarra eta sortutako kemena, eta horrekin aurrera egitea, niri izugarria iruditzen zait, eta hori, momentu honetan, periferian dago. Hanka bat Ezkabamendian, bestea Argaibaiko ertzean, horre karrotxoa edo gurditxoa bultzatzen, hainbatetan ikusi baitzaitugu. Bai, bueno, oraindik karroarekin aldapak igotzeko, edo aldapa menditsuak igotzeko moduan ez nago, eta orduan bai ertzean ibiltzen naiz, eta esan gustora, enetzat esperientzia eder bat izaten ari da, aitatasuna bere kriki-kraka guztiekin, baina esperientzia eder bat, eta bueno, kuriosoa da, denborak entzen didala, baina arnasa ematen didala eraberean, eta pentsatzeko, eta nire lekua zein den garbi uzten didan funtzio bat dela. Zita ezi aldizkarian egin zizuten elkarrizketa interesgarri batean zenioen, lehentasun eskala birmoldatzen lagundu dizula. Bai, erabat, bueno, gauzak erlatibizatzen, gauza importanteak zein diren konturatzen, eta bueno, zu kokatzen ere bai, ez? Zu kokatzen, eta bada beste gauz bat asko gustatzen zaidana, ume batekin egun baten faseak aldatzen direla etengabe, hasi zaitezke oso ongi eta segituan okertu eguna eta berriz ongi eta niri ordura arte hori ez zitzaidan gertatzen, eguna gaizki hasten bazen normalena zen gaizki bukatzea eta ongi hasten bazen normalena zen ongi bukatzea, ez, eta horrek adibidez bersotarako asko laguntzen dit, bueno, saio bat gaizki hasten baduzu, eukitzea esperantza hori edo txip hori, bigarren aukeran igual arteztuko duzula edo zuzenduko duzula, eta ongi zoa zenean ere, bueno, jakiteak edo noiz okertu litekela ere horrek ere ematen dit, halako alerta mantentze puntu bat, ez? Kirmen Uribek, halako elkarrizketa batean eta aurra uki berritan, antzeko zerbait esan esaten zidan, kanpora begira zabiltzaten nok, literatok edo bertsolari edo akaso kazetariok ere bai, ezta? Bueno, ego handi xamarra daukagula, ez da egoa de, baina bai kezka handia, ez da, nola egin dugun hau eta nola egin dugun bestea, eta besteok zer dioten gutaz, eta aurrak semeak asko lagundu ziola hori apaltzen eta hori bere lekuan jartzen. Bai, ume bat, nik uste dut, nire kasu hementzat ingura bat dela, eta nora itzulia eskaintzen dizula, eta kanpora begira bizizanean, bueno, ez dakit denen kasua den, baina nire kasua bintzat bada nahiko perfekzionista edo nahiko gauzak ongi baino hobeki egin nahi izatea, zuk lehen aipatzen zenituen gauza horien guztiagatik, ez? Badakizulako jendeak zutaz hitz egingo duela, badakizulako neurri batean epaitua izango zarela, eta orduan nahi izaten duzu behintzat zure aurpegi onenarekin epaiza itzaten, edo zuk egin zenezaken onenarekin balora zaitzaten, ez? Eta bitu, ume batek erakusten dizu, gauza batzutan desastra ere bazarela, eta gauza batzuk hain ongi egin gabe ere, pasalitezkela, eta gurpilak aurrera segitzen duela beti, eta ez duela balio hainbeste pelikuletan pentsatzea, ze gero praktikan ez dagolako denborarik eta modurik pelikula horiek gauzatzeko. Hazi eta ezi aldizkariko elkarrizketa horretan, beste doza interesgarri bat zenioen, eta zen aurrak zaintzen orduak ematen dituen aita kul bat dela, eta aldiz ama batek hori egiten badu ez dela kula. Eta akaso hori egiten dugun aitok gure lekuan jartzeko lagungarria ere bada, ezta? Akaso oso cool sentitzen albaitzara hori egiteagatik, eta oso gauza natural eta normala da, ez besterik. Bai, horregatik niri gai hauei buruz hitz egiteak ematen ditalako lotxa, ezta? Bai, lotxa edo pudore edo ezakitzein denitza, baina konturatzen naiz, bueno, niri egiten dizkidateanean galdera hauek egiten dizkidatela bat oraindik gehiengo baten kontua ez delako, bi
gehiengo baten kontua ez denez eta guk sensibilizazio minimo bat badaukagunez gai honen inguruan guk estendu denean, ez dut esaten orokorrean, baino bueno, bazakit, medioetan gaur egun egon daitekena edo euskal medioetan behintzat ez, bueno, ematen du guai bezala gelditzen zaela edo alternatibo bezala edo posetxo interesgarri bat ematen dizu. Baino gero, nere bikoteari eta izkiola galdetzen gauza hauek, eta nere bikotea umearekin ni bezain bat egoten dela, baina berari inork ez diola dominarik jartzen horregatik, ez? Eta orduan, batzutan esaten dut, nizeari naiz gauza hauei buruz hizketan, ez? Ematen du, justo kontrako efektua lortzen ari naizela, ez? Nik nahi nuke zabaldu, posible dela hori egitea, eta hori da normaltasuna, eta ez domina bat jarri nire paparrean, ez? Zaintza, modako gaia, bertso saioetan, bekeko finalean, 11 bider, aipatu zenuten? Bai, bueno, uste dut feminismoak lortu duen ez dut esango garaipentxo bat, baino gauza importantenetako bat badela zaintza berriz erdigune batera ekartzea, ez? Eta zaintza hori gainera deklinatu liteke hainbeste modutan, ez? Bat seme alabekiko zaintza, baina baita gurasoekiko zaintza ere bai, ez? Gero eta presenteago dagona gizarte hontan, ez? Eta zaintzarekin, esan gauza asko esplikatu daitezke, lan mundua, konziliazioa nola den hiztegietan oso ongi gelditzen den hitz bat, baina gero praktikara eramatea oso zaila dena, dirua, nitasuna ere bai, zergatik ez ukatu, azkenean, beste norbait zaintzen pasatzen duzun denboran, ez zaude zure buruari eskaini behar zenioken denbora eskaintzen, o eskaini nahi zenioken denbora eskaintzen, ez? Eta ez dakit, oraintsu irakurtzen nion Eider Rodriguezi bere liburu berriaren harira egindako elkarrizketa batean, zaintzea, maitatzea, baino asko zailagoa zela, eta egia da, eta bueno, hor badago mundu bat, eta nik lotsari gabe onartzen dut, tokatu ez zitzaidan arte, usaintzen ez duen mundu bat zela, eta behin tokatuta, lagundu diala asko gauzak beste toki batetik ikusten, ez. Periferiako gaiak, oraingur txirarte bertso saioetan entzuten ez genituenak, hor zentroan jarrita, uste dut Idurre Eskixabelek esan zuela, txapela irabazteaz gain, Maialenek eta finalean abestu zenuten gainontzekok Euskaldunon komunitatearen adostasun berri bat lortu duzuela, periferikoak ziren gai horiek erdian jarri dituzuela, sortu duzuela, ez da, alako sistema berri bat. Ez dakit, neri ez naiz gai komentario hiei iruzkin bat egiteko, alde batetik ikusten dut, badaukatela egia puntu bat, eta badaukatela, jende horrek idazten baldin badu da, hori pentsatzen duelako, ez? Eta oso ongi iruditzen zait gainera hori pentsatzea, eta sentitzen naiz eskerroneko jende horrekiko, baina era berean ikusten dut gure jarduna hain dela euskorra, hain dela bapatekoa, hain dela detalle txikien arabera norabide bat edo beste bat hartu dezaken jardun bat, enaizela kasi atrebitzen hain irakurketa potoloak egitera, ez? Seguraski nahiko da gai pare batean zure burua oker posizionatzea edo besterik gabe besteak eramatera paretaren aurka eta zure burua traizionatzeko nahikoa da, eta ez dudan nez nahi nire burua traizionatzen dudanean jendeak pentsatzea hori dela nik egunean pentsatzen dudana, ez, kantatu dut hori, ez neukalako besterik batzutan, beste askotan hori zelako neukan atakatik ateratzeko bide bakarra,
gauzak ongi ateratzen direnean, bueno, nik uste dut, bai badago intentzio bat hortarako, badago bestelako gai batzuk ateratzeko grina bat, badago bersotan fokoa, bueno, toki jakin batzutan jartzeko gogo bat, baina gero hortik esatera sistema berri bat sortzen dugula, ez dakit, badago alegin bat, baina esango nuke ez dela ere erabat reala, gero ez dakitan 15.000 lagun daude, beroaldian esandako gauza asko ere bai, eta bueno, ez dakitzen bateraino den ispilu orokor bat ere egun hori ez. Guzi hau entzun dago, gora torkit, Xilagako txapela irazti berritan, elkarrizketa batean esan zenuen beste zerbait, eta da, erdi buruzari naiz, garai likidook oso izen polita dutela, baina gero analizatzen eta kantatzen oso zaila direla. Bai, oso zaila egite zaitz, benetan esaten dut, uste dut, aipatzen den korriente hori badagola, baina era berean badagola korriente oso konservadore bat, bai gizartean eta zergatik esan baita berso munduan ere bai. Esan dut, nik txapelketa hontan somatu ditut behar ba ez hainbeste bersolaritan, baino sare sozialetan eta Patxi Bakaioz, ari zara? Bai, ez daukat bereziki aztertuta Patxi Bakaio, baina bueno, uste dut... Horre, entzulen artean asko ezagutuko dute, beste batzuk ez, laburra saltze aldera. Troll bat sortu zuten Twitterren, Patxi Bakaio izeneko pertsonaia bat, eta ark egiten zuen bertsolaritza tradizionalaren alde, bizitasunaren alde, zirtolarien alde bere hitzak erabilita, eta egiten zuen gehiagizko sakontasunaren eta puntularitzaren kontra, nola egite esateko. Bai, eta baina bueno, ez hori bakarrik sanik, publikoan ere nabaritzen dut, badagola, bueno, oso errespetagarria iruditzen zaidan, egal konservadoreago bat, seguraski, gainera, gizartearen soziologiarekin edo botu soziologiarekin, baina gehiengotik hurbilago dagona, beste ala, periferiko hau baino, ez gaitezen engainatu ere, nik sensazio hau eukitzen dut askotan, ez? Irakurtzen ditut holako idurreren artikuloa edo beste asko, eta bai, ados nago eta poste naiz, baina 15.000 lagun dauzkazunean parean ez dakitzen bat mila telebistan, uste dut gizartearen soziologia osoago bat aplikatzen dela, eta horre egongo dela eskuineko jendea, ezkerreko jendea, botorik ematen ez duen jendea, bueno, ez dakit, ez gara inkomudian txikia eta hain trinkoa. Nik uste dut, bueno, denetik dagoela eta gaina hori dela sanoa. Mamia zari zinen, azalaz ere mintza gaitezke, ez da, horre kritika bat ere izan baita, gainaren ondoko belaunaldikoak ezote zareten serioegiak, sakonegiak, baina ez mamiari dagokionez, baizik eta sakontasun hori eta transcendentzia lortzeko alegin zenbait zuren irudikoz gehiagizko hori, bat altzatoz kritika horrekin? Bueno, ez dakit esan, gainera egainaren osteko belaunaldia ere iruditzen zain nahiko termino ajatua, egainak gurekin ere final mordo bat egin dituelako eta... Lehenengo finala 2001. Bai, eta 2009 arte Andoni hor zegoen eta ez zegoen bere belaunaldikorik, ez? Eta bueno, esan nahi dut, Andonik ere jantzi ditu txapelak, horrela. Orduan, ez dakit, nik uste dut, serio egia, bueno, bariteke, ez dakit. Nik ez ditut gauzak parametro horietan neurtzen eta gainera uste dut betikoa gertatzen dela, ez? Txapelketatik ateratzen dela lagin bat edo etiketa bat
orokortu egiten dena, baina uste dut asteroko jardunak besterik erakusten duela, eta hartuko bagenitu egainaren finalak ere, nik uste dut bersolari serio eta transcendentaltzat hartuko genukela, eta baita ez zen alderaketa egainarekin, akaso egainaren gandik asko edan zenutelako, hain justu eredu hori izan zenutelako, ez ote zareten molde berekoak hainbat, ez da? Baina, bueno, nik esango nuke, hor ere Andoniren abilezia dago, baina nik galdetuko nuke 2005-etik landa, edo 2001-etik aurrera, jarri fetxa nahi duzun tokian, Andoni bera ez ote zen Maialenen moldekoa. Orduan, claro, bagoitzak egiten du irakurketa nahi duen tokitik, ez? Baina uste dut Andonik berak aitortu izan duela 2001-etik 2005-erako tarte hortan bere bersokera izugarri aldatu zuela, eta Maialenen moldera asko hurbildu zela, ez? Ez dakit, nik sensazio bat daukat eraberean, eta ez bersotan bakarrik, baino lehen aipatzen nuen egal konservadore horren oroar egiten duen komentarioa dela lehengoak hobeak ziren, ez? Baina ez bersotan bakarrik, oroar. Eta uste dut, honik espero dudana da, hemendik urte batzutara, eta txapelketak, bersoak, edo dena delakoak atzean utzita dauzkadanean, edo gai izatea esateko gaur egungoak zehonak diren, eta ez lehengoak hobeak zirela. Tentaziorik edo denbora eperik, bertsolaritza uzteko, kazetaritzan ibilizara, okerrezpanai zuzenbide ikasketak egin zenituen? Oraindik urte on batzu gelditze zaizkidala uste dut, eta urte horiek zukutzen saiatuko naizela ez daukat dudarik, eta de hecho hori da nire bizitzaren urrengo urtetako apostu edo zutabe importantetako bat, ez? Era berean garbi daukat, betiko ezer ez dagola, edo betiko ez dudala ezer sinatu nahi, ez? Eta helduko dela, edo heldu daitekela momentu bat, edo nik erabakita, edo plazak erabakita, bitako bat, honen, ez dut esango bukaera, baina bersoa bizitzeko beste modu bat tokatuko zaidala, edo aukeratuko dudala, eta uste dut hortarako prestatu ere, egin beharko naizela, edo egin behar dugula denok, ez? Beitu, orain ere, ikusten duzu txapelketan, igorre lortzak 52 urte dauzka, eta txapelketari aurre esan dio, eta, ez da kasualidadea. Eta nik 35 dauzkat, eta nahi gabe, konturatzen zara, gauza horiek badatozela. Urbiltzen diela, gero, txapelketari aurre esateak ez esan nahi inundik inora, plazari aurre esatea. Eta, ez dakit uste dut, ni ez naizela Jose Agirre izango. Ez dut uste hile arte plazaz segiko dudanik. Nor daki, baina ez dut uste. Maialeni, Lujan Biori, Amaika elkarrizketa egin dizkiote, txapela jantzi zuenetik, eta inbatetan errepikatu du sufrimenduaren txapela izan zela, asko sufritu zuela txapelketa prestatzen. Horren gogorra alda? Prestakuntza diote, nik uste dut txapelketa prestatzen Maialenek gozatu ingo zuela, lanean gozatu ingo zuela. Sufritzen da, nahi duzulako prestatu duzun guzti hori ateratzea egun jakin batean. Atentzio mantzidan, ze askotan plazerra gehiago aipatzen duzu, esan edot asko lan egiten dugu, ero plazerra lortzeko, horren karrizketaren batean esaten zenuen, ez da? Eta nik uste dut, Maialenek ere etxean bere lanketak egingo zituenean, eta bere buruarekin batera eta bestera ibiliko zenean, nik uste dut ongi pasatzen duzula, edo bilaketa hortan behintzat, zure buruarentzat pizgarriak topatzen dituzula, ez? Gero egia da, txapelketan
asko eskatzen diogula gure buruari. Nola prestatzen zarete? Esan edo niri esate baterako kontatu diate Arrotxapeko liburutegian ibili zarela ordenagailuarekin ero baten moduan hor altxatzen zinela eta buelta batzuk ematen zenituela eta gero berriro seri eta horrelakoak egin dituzula. Liburutegira joan naiz, baina ordenagailuarekin ez hainbeste eta egia esan altxatzekotan komunera, bestela niz naiz asko altxatzen den horietakoa. Bueno, egun horretako kontu. Bai, do telefonoa erantzutera, baina, ezakit, bakoitzak prestatuko du bere modura, baina, ezakit, gaien aurrean, iritzi bat eukitzea, nun kolokatzen zaren, zure buruaren radiografia nahiko azertatu bat eukitzea edo nahiko zehatz bat eukitzea, zure burua eta zure inguruaren ere bai, esan dut, gero, kantatu nahi dituzun gai hoiek zertzetatik diren eraginkorrenak edo, hori dena pentsatuta eukitzea eta landuta eukitzea, beti da onerako, gero, han teknikarekin egiten duzu topo eta teknika bakoitzak dauka olioztatuagoa edo erdoilduagoa ez, eta baina nik uste lana gehien bat dela zure buruaren kontzientzia eukitzea, egin nahi duzunaren kontzientzia eukitzea, eta hortarako tresnak ematea zure buruari, eta hori ipurdiarekin egiten da, ez dago besterik. Eta hankekin ere bai, erran nahi baita prestakuntza fisikorik egiten duzu, lehen erredakzioan atera den kontua. Irudiluke iparraldeko bertsolariek, Ipar Euskal Herriko bertsolariek alako prestakuntza fisikoa edo egiten duzuela, amets eta biok, baina Salvador ere argala zen. Eta Euskal Herrikoak berriz beste tankera batekoak direla, eta hor atera da, ez da, txirrita edo amuriza edo gaina bera segun ze sasoitan. Ez dakit, nik ez dut prestaketa fisiko ez berdin, berezi bat egiten, bai, gustatzen zaidala fisikoki ongi egotea, eta badakit, ez dakit, korrika pixkat egiten dudanean, lo ongi egiten dudanean, astakeriarik jaten ez dudanean, gorputza hobeto egoten dela eta hobeto pentsatzen dudala. Hori da nere ondorioa, orain, ez nahi zibiltzen ez seriak egiten, ez dut jana zaintzen, ez naiz makrobiotikoa, ez dakit, gauza normalak, baino ez bersotarako, suposatzen dut, edozein kazetarik, edozein personak, bere lanean. Uste dut korrika egiten inoiz gurutzatu garela. Bai, esan dut, hobeto, nik behintzat nere buruak hobeto horrenditzen du, fisikoki ongi nagoenean, orduan saiatzen naiz hortan pixkat zentratzen ere, eta ez dakit, gero txapelketak nik uste eskatzen dituela, norbere buruarekin orduak pasatzea. Jarrera baldantzeko, zure burua autokonbentzitzeko alduzula, eta bitu, adibidez, korrika egiteak, niri hortan laguntzen dit, korrika egitea da kirol bat, zure indarren 125 gastatu duzunean, burua hasten zaizuna, esaten, benga etxera, nekatuta zaude ezin duzu. Eta horri kontra egiteak, autoestima ere pixkat igotzen du, eta burua pixkat zailtzen du, eta zentzu hortan laguntzen du. Aizu, periferia izaten ari da, ardatza elkarrizketa honetan, baina bada esaten duenik, bertsolariak euskal kultur sistemaren erdian zaudetela, indar posizio batean edo botere posizio batean, eta periferikoak beste batzuk direla literatuak konparaziora. Irakurketa horren aitzinean zer? Ez dakit adibidearekin ados nagoen, baina bai onartzen dizut, persona guztiak gabrela arlo batzutan hegemoniko da beste batzutan periferiko, hori evidentea iruditzen zaitez, ni gizonezkoa naiz, zuria naiz, klase ertain altu batekoa, horrek nahi gabe hegemoniko bihurtzen hau hainbat gauzetan, ez da beste gauza batzu, dauzkat euskalduna izateak, ez dakit,
kulturara dedikatzeak, bihurtzen hau igual beste gauza batzutan periferiko ez. Eta bertsolaritzaren posizioa, bueno, bai, egia da, bertsolaritzak mugitzen dituela mugimendu bat daukala, eta mugimendu horren atzean lan ikaragarri bat dagoela, bertsolari elkarteak egiten duena, eta horrek eman diola posizio bat, bere gauza on eta txar guztiekin. Gauza honak izan daitezke, bek bezalako, txapelketa bat bezalako evento bat antolatzea, hezkuntzan ezagitzen bateko ikaslearen gana iritsi alizatea, kanpoko improbisatzaileekin egiten diren topaketak, prestigio bat dauka bertsolaritzak gaur egun, hori ukaezina da, euskal kulturaren barruan beti ere. Eta bai, horrek ematen dizkizu, gauza hon batzu, gero gauza txarrak ere badauzka horrek, ez? Nik uste dut, etengabe egiten duzunari begira jende eukitzeak ere presio eta ardura handia sortzen duela, eta gauzak ongi egin beharrak, eta struktura handi xamarrak kudeatu beharrak, hori ez dela beti hain erresa, ez? Eta bueno, nik ezakit literatura, nik ez dut periferikotzat jotzen, eta literaturaren barrua... Periferikoagoa edo ez horren hegemonikoagoa, edo... Badakizu horrelako artikuluak idatzi izan direla. Bai, ez dakit, esan nahi dut, ez dakit zeren arabera neurtzen diren ere gauza horiek, esan dut, nik uste dut, oraindik ere, jendeak urtean zehar liburu gehiago irakurtzen dituela berso saio entzun baino. Baina ezakit, gaina ez dut uste lehia bat denik, nik oso gustora irakurtzen ditut gure literatoek idazten dituzten liburuak, eta gaina asko laguntzen diate bersotan egiterako orduan ere. Amaitu beharrean gaude eta finalaz apenas hitz egin dugu. Gustura geratu hitzinen. Bai, gustura gelditu nintzen, eta egia esan, zerrobetua beti ikusten da, eta puntuazioa gainestu bukatzen direnean, zer esanik ez, baina badakit zer den bekeko final bat, haize kontra eta nere buruaren kontra pasatzea egun osoan, eta hortik oso urrun ibili nintzen, eta momentu batzutan nahi nuena, edo gutxi gora bera nahi nuena egitera ere iritsi nintzen, eta sensazio hori ederra da, eta batez ere lehen aipatzen duzun, atzean daukazun lan hori erakusteko eskaparatetxo bat, zirrikitutxo bat topatzen duzunean, asko asebetetzen du horrek, eta aurrera begirako pilak kargatzen ditu. Eta postuak, zeinean du garrantzia bakit, politikoki oso zuzenak zaretela, bakit 2 puntu terdiren bueltan geratu zinetela hor 3 lagun, ez da, bera izanen, bigarrena, 3garrena, ala 4garrena izatea, naiz eta 2 puntu terdiren bueltan izan. Bueno, ez da gauza bera, buruz-buruko bat jokatzea, uste dut, ni ez nahi inoiz egon Euskal Herriko buruz-buruko batean, baina ematen dizula alako satisfakzio puntu erantzi bat, baina era berean, uste dut, nik txapelketa aurretik esaten dut, beti ezin dela zure lana postu baten arabera neurtuz, ze izan zintezken bigarren eta zure buruarekin gustora geratu ez. Eta izan zaitezke 4garren eta zure buruarekin gustora geratu ez. Eta zentzu hortan horri eusten diot oraindik, txapelketa hontan ere uste dut gertatu zaidala, final aurreko bat irabazi nuen, eta ez nintzen bat ere gustora gelditu nire buruarekin, eta orduan ere esan nuen, eta uste dut horrek ematen didala zilegitasuna eta sinesgarritasuna, orain esateko konforme nagola 3garren jaitsi nintzen sensazioarekin. Aitortuko diazu, balirudikela estilo liburu bat daukazuela, horrelako liburu hitz egiteko. Bai, agian. Eta ez dakit, Sarasua baten edo Silbeira baten korroskadak falta motatze ditu dala zenbaitetan beste gabe.
Bueno, baina Sarasuak ere nik uste dut korroskadak oso ongi daudela eta Silveirarenak ere oso ongi daudela, baina beti bueltatu direla txapelketara eta haiek ere badakitela, bueno, ez dakit, gustora norberak, final batean norbera gustora gelditzen denean, sensazioa handia da, gero postuak, nik ere nahiago nuen gustora gelditu eta bigarren egin, eta ala izan banu gustora gelditu eta txapeldun izan, are gehiago, baina bueno, kontziente naiz ze maila dagoen, kontziente naiz ze jenderekin kantatzea tokatzen zaidan, eta kontziente naiz gertazitekela finalera ez sartzea ere. Sustrai periferiko estimatua dago. Zuei.